Kaixo, udazkenean hainbat lan kaleratu ohi dira euskal musikan, baina neguan ere apurka-apurka iritsi zaizkigu nobedadeak. Hemen dituzu azkenaldiko musika nobedade batzuk. Gazte topaguneko kanta, haren esei eta suaren biharra izan. Maskak taldearen ziklikoa diskoa. Marte Lasarte eta Sia Luaren errepide kantua. Gartxoten bizirik gaude diskoa. Adarrak lodi ta enborra me. Maruxak, Albina Stardust, Aiert, Labar, Aimar Zeta eta Olat Salvadorrekin batera ateratako Urgoiena Urbarrena bestia. Eta Bengoren Hemen gaude kantua. Hogeita piko urte bizkarren hemen gaude. Itxura txarra eta bihotzona badakite. Zein da zure gustukoena? Konta iguzu iruzkinetan.